Madrilen jaio bazen ere, familia osoa negurikoa izanik txikitatik Bizkaian bizi izan zen. 1929an, ingenieritza industrialean lizentziatura eskuratu zuen Espainiako lehen emakumea izan zen. Are gehiago, tren makina bat ere gidatu zuen Madriletik Bilbora, garaiko edabideetan oihartzun berezia lortu zuelarik. Dena den, ez zuen inoiz bere lanbidean jardun, gaztetik politikari heldu baitzion.